Vale. Uxue, zure agentzian, zeiten dezu eze aski? A ber, esan dezu, bai jendea juten dela berta eta zuek laguntzen diozuela ilustrazioekin eta zuen lanekin, baina zerren bila jutea zehazki jendia? Iten dugu, enpresa desberdinentzako lan, eta imaginatu, adibidez, orain etortze zaizkigu, dakagu arkitektoen enpresa bat. Orduan behar dutena da brandina dela irudi guztia, logoa, isotipoa, koloreak, tipografia, pixkat, kanpotikan ikusten den guzti hori, ez? Eta pixkat, enpresa horren unibertso bisuala sortzen dugu. Eta gero, horri gehitzen, adibidez, web horriak, enpresen argazkiak edo enpresen bideo korporatiboak, eta bar. Eta gero ere bai egiten ditugu, ilustrazioak ere bai egiten ditut, baina, hori, desberdintzen ditut bi gauza. Bat da nire agentzia, eta bestea da ilustrazioa ditut pixka gehiago nire proiektu pertsonal bezala. Bale. Bueno, eta agentziakin jarraitzeko. Agentzian adibidez, esaten desuna, no? Igual enpresa bat, baku bezala, sukaldari, baku dakigu sukaldatzen, dakigu sukalden iten, baina jatetxentzako berdeu zuen laguntza. Bai. Adibidez, jatetxe bat jungo bazan, zer ingo zen, web horria, sare sozialak, igual kartako... Hori da, kartak, logotipotik hasita, baina ongero ere bai, restaurantetan egoten dira bai kartak, QR-a, imaginatu gaur egun QR-a eskaneatzen dezunean ikusten dezu... Eta guk azkenian makarroia aski biten, baina horra rapatu iteigu azkenian, ez da? Karo, bakoitza dakina. Bai, egia. Orduan, hori, azkenean bisuala den gauza guztiak egiten ditugu. Vale, zertan lagundu behar izaten dezu gehiena? Zertan behar izatugu laguntza gehiena? Brandinan, irudi bisuala. Brandinan, ni brantxe bak izan da, baina branding galdu iten nahi, Identidade, marka identidadea, dala logoa eta olako gauza, koloreak eta hori guztia. Vale. Bitu, ni hori lagundu zin, Debako neska batek. Bira. Pasteleria ez dakit ezagutzen dezun. Ez. Ez? Zarautzen paste palmerita ikesalde zuz nintzelo zi. Vale. Ez que nik ez detinetola esaten. Zu nola ditzezu? Danak era bakoitza berera ditzeu. Irakurtzen debien ez dut esaten. Ez dakit, ez Joseba Arguiñano. Ez tezu pentsako nik rombituak eta gauza horiek inventatu ditutena. Hor zu bezalako profesional bat etorri zan, da lagundu zin. Bai. Polita dakazute, hola urdina jarrita. Egia zan, Ana deitzen da bea, Ana Domit deitzen da, eta Debarakoa da, eta keston pila lagundu zin. Egia zan, kartak, diseinuak, azkenian, gubakigu pastelak iten, baina geho galdu itegea. Eta azkenian marketina eta holako visualki asko itegu, ez da? Bai, ez gaur egun lehenero bai egitezan, baina gaur egun bai garrantzitsua da. Azkenan, visuala iten deguna marka identidadea da pixkat enpresa bati, proiektu bati bere pertsonalidadea ematea eta eta orduan sakondu beharko zu, ez da? Zuek enpresa ondo ezagutu beharko zue, ekin bildu desentetan, zer norakuak, zein dan objetiboa, noa nahi duten heldu, ez da? Bai, hasieran beti bidaltzen dugu galdetegi bat pixkat galdera batzuekin ondo ezagutzeko enpresa. Vale. Eta, esan dezu arkitekto enpresa batekin zaudetela, ibez jatetxen batekin oitia dakazue, zen lekutako, zen enpresa desberdinekin iten dezu lana edo, zer gauzakin? Bai, orangoz bai. Orangoz naiz horren beste espezializatu. Da hona etorri eta lagundu, ez da? Bai. Baina orangoz dakago psikologo askori, jogako espazio batzui, arkitekturako estudio batzui, unibertsitate batekin ere bai ari gara lanean. Orduan, pixkat denetarik. Ondo. Eta, adibidez, hau, nundakazu, zarautzen dakazu egunia edo nundakazu, Donostin hemen edo? Zarautzen askotan egiten dugu etxetik, nik ofizinakaat, eta gero Donostin, de social hub ezagutzen duzu? Coworking bada, coworkingetik. Eta coworking hortikan aritzezatela nire. Bai. Vale. Eta, Uxue, ilustratzaile bezala, zerrekin zabitza bontxezko artean? Ni pentsatzen dut horrekarrituzun lanak horretaz dihoazela, ez da? Bai, horretaz bat. Alde batetik, baditut ilustrazio batzuk egiteko enpresa batzuentzat, kamisetan diseinua eta hola. Bai. Gero ilustrazio pertsonalizatuak, askotan, oparitako eta hola eskatzen dizkidate, eta gero ere bai, nire kabuz egiten dituan ilustrazioa, nire web horrian jartzen dituala saltzen. Vale. Eta erain nabil beste sortzaile batzuekin egiteko kolekzioren bat zeramikana eta hola pixkat margotua.
Vale. Eta hor ikusten zuen bezala, orduan, ilustratzaile motikan bai, adarrasko dituzu. Bai. Aldandana, aldandana ez dakit, Bai, oraingoz, bai, pixkat egia da. Pixkat, denetik egitenet, ikusi arte ere bai, zer dan gehien gustatzeiana, o ere bai, janin bar da, orduan, un poco de todo. Montaña rusa, a ver nun dagoen, ezta? A ver nun dagoen zagarrakin, ezta? Bai, gauza asko gustatzen daizkit, eta pixka komplementatzen dira elgarren artean. Orduan, bueno, hortxe nabil, bai. Ondo. Eta diseinua egiteko orduan, zertan oinarritzen zea? Inspirazioa, inspirazioa leku askotatik, baina, bueno, saiatzen naiz pixkat nire egunerokotasunetik hartzen eta sare sozialetatik kanpo. Ze bestela iritze zaidenak azkenean iturri berdinetatik hartzen egula inspirazioa, eta azkenean denak orduan berdina produzituko genon. Orduan, sinintzan pinturan, orain pinturara noa, zarautzen, eta hasi naiz, liburuetatik, artisten liburuetatik, edo bestelare gustatzai, bidaietara noanean tola, eta argazkiak ateratzea ikusten dituan gauzei, eta pixka gordetzeko eta inspirazioa bilatzeko internetetik kanpo. Ondo. Saiatzen naiz. Baina, bueno, internet ere bai beti hor dago. Eta nun bilatzen dezu inspirazio hori? Esan dezu Zarauta eta Donosti bitartean bizizalea, igeldotik jutezea eta hor inspiratzen zea, o trenez jutezea eta Usurbiletik pasatzea guan, edo nun bilatzen zu inspirazio hori? Bia, Zarautzen asko ibiltzen naiz, Malekoieti, norrez da ibiltzen Malekoieti. Eta Getariara juten naiz bai askotan, itxasoa eta berdea dagoen edozein lekutan. Hor ikustea, ez da, itxasua, bai. Hor, ez dakit indezune bai inbiar deun tema txanedari jare, bai, ez da, Bai, zaiatu nintzat tema txabate egiten. Vale. Eta gero, gutxita zarri hori? Zagarrotegia. Zagarrotegia. Bai, hori Usurbilen, bai. Aginan, bai, baina Usurbilen, bai, Bai, hori zen, azkeneko kolekzioa genuela janariarekin zer ikusia zuten ilustrazioak genitun, eta azkenekoa izan da mendiena, mendi desberdinak egin ditu dela. Vale, bai, hor txindoki, eta ze gehiago dituzu, mendi tontorrazko, ze? Ernio, Aiako Harria, Aralar, Larrun, iskat, hemengoak, Eiru Errege Maia genuen. Ona, eta nola dituzu hori edan, ez dakit, hori dago margotuta, o dago ordenagailu zin da, edo nola da inda? iPadean iten dut. Askotan iten duena da... iPadean, Bai. Procreate erabiltzen. Nola? Procreate. Vale, okei, makei. Ez que, zer da hori, Procreate hori. Programa bada eta super ondo dago. Oso erresa da erabiltzeko, eta mundu guztiak erabili ezagetak egin. Eta gauza politak atratzen. Eta hor nola egiten dezu? Zuk argazki bat atetzen dezu eta gero hor sartzen dezu? O lekura jutezea zura ipatakin da hor gelditzezea egiten, edo? Horietako batzutan, argazkitik hasten naiz, argazki hartzen eta oinarri bezala, eta gainetik juten naiz pixka moldatzen, eta beste batzutan igual kuadernoan o marrazten dut, eta gero pasatzen dut digitalera. Ona. Bueno, depende. Depende, vale, danez kontatu, danez kontatu.